Bilboko aste nagusia azken Ziabogara iristen ari da. Gaur goizean estropadak izan dira nagusi. Ikusi ezagun zer eman duten neska mutilek. Beste zerbait delakoan nahiago leizean izan. Ideiak iesean neuronen basamortuan belarretan etzanda ezen nahetan eguzkia itzali tasatu San Juan Daldekoa, irabazi egin duzue, espero altzen dute. Egia esan da ez genuen espero. Nola ikusi zarete? Ez dakit, atiaga kristongo guakin, eta egia esan da oso nekatuak, herrioan oso gorra mino azkenen eroi da. Eta gainontzeko taldeak nola ikusi dituzue? Oso potente. Demoraldi guztian zehar dena eman dute, gure betikan hasiga mino ikaragarria izan da. Irabazi eta gero parranda tokatzen da, ala... Bueno, biharko azken estropada eta goia parranda. Eta biharko ze esperantza daukazua? Egia esan da ezakit, mino dena amatea bateko gaberriz, tope, aberbeste bat eroitzen den, eta egurra matea. Zondo bat, zorionak eta eskerrik asko. Zuei, mi esker. Zatutako hautsa Arratoiak ezkine guztietan Zakiz zer itxaroten nengoen Denbora oidena baino motelago zijoan Irutrago itzen hasi baino lehen Urrutira kontosa daten atxar Esperotakoa baino desente gehiago zen Montabako kaleriko zenetan ezagutu ginen Ez genuen ezer bilatu baina Txosozko broma Montabako kaleriko zenetaz Aldutako gabilun guztietaz Oroitzen naiz orain Barruan norbaiteko ostu zidan Zure azalak mozkatzen induen Piskanakagoti berako idelatzura Kontaminatutako begietan Gorrotoa baino etzen ikusten Maitasuna bozka hodia batekin zuen da Otabako kaleriko zenetan ezagutu ginen Ez genuen ezer bilatu baina Itxosozko broma Otabako kaleriko zenetaz Erdutako gabilen guztietaz Oroitzen naiz orain
sentituz, bardamuren azken hitzak bezala, bidaiari errante baten planak, bidaiari errante baten lanak, bardamuren azken hitzak dira. Otabako kalerik otzenetan, ezagutu ginen, ez genuen ezer bilatu baina, itxosozko broma. Otabako kalerik otzenetan, ezagutu ginen, ez genuen ezer bilatu baina, itxosozko broma. Otabako kalerik otzenetaz, galdutako gauilin guztietaz, oroitzen naiz orain. Bilboko Aste Nagusiko 8. eguna da gaur eta lehiaketa gastronomikoko platera marmitakoa da. 100 pertsona baino gehiago hartuko dute parte gaurkoan, ia zer dioten sukaldariek. Som tot allò que vindrà, mil desitjos a la lluna, som com la onada que avança calmada però mai no descansa, la dansa del mar. Allez les ogres, écoute la chanson qui pousse. Bueno, usain oso ona dauka zuen marmitakoak, badu sekreturik? Bueno, sekretua da txef on bat ekartzea eta kasu honetan ekarri dugu eta gero ingredientea etxekoak eta mimo pizkatzu bet eta gogo pizkatzu bet eta ez beste sekreturik, osea que Ordan guztion artean egin duzue, ala bera utzi duzue bertan sukaldatzen. Guztion artean, bakoitzak bere rola dauko, baina bueno, bai, guztion artean. Eta kompetentzarik ikusten duzue inguruan? Pilo bat, ondoan igazko irabazleak deko guz, osea, kompetentzia gogorra, baina bueno, etorri gara disfrutatzen. Ordan ez da lehoko aldia hemen zaudeten, ez da? Honetan bai, beste batzutan beste gauza batzutara etorri gara, baina marmitako egiten lehenen gurtie da, osea, que bai. Eta irabazteko esperantzarik dago? Ke ba, ez teko esperantzarik. Gero kompetitiboa gara eta bueno, irabazten badugu, hobeto bai, oso gatza da, gente oso ona dago hemen eta bueno, hori oso zaila esango da. Vale, zeuri. Bagara, sentitzen duguna, bagara, gure borroka, bagara, kaleko zua, bagara, itxaropena. Som un riu, som bala, una bomba sota l'aigua estancada, som foguera i batucada. Som un riu, som una onada i junts som una tempesta huracanada, som revolta i batucada. Zein pausotan zoazte orain marmitakoa egiterako? Arain zaiena, gogorrena, jarri behar ditugu berdora guztiak, eta txikitu, gero ez nabaritzeko, ezer? Eta lehoko aldia da egiten duzuena, ala? Keba, ez dakit, 7 edo urte daramatzagu, bai, pasain urtean saria lortu genuen, eta bueno, aurten sari gutxiago daude, baina zaituko gara. Aurten ere irabastera, ez da? Bueno, hori espero dugu. Zaila izango da, baina gutxienez jango dugu, hori da saria guretzat. Iaz irabazi egin bazenuten, sekreturen bat badaukazuen platerrak, ez da? Bai, baina sekretua da. Sekretua taldean egitea, eta lagunak ona etortzea goiz, eta egun ondo pasatzea da sekretua. Goizean goiz etorri zarete orduan? Bai, bueno, batzuk. Batzuk goiz etorri dira, 8etan, beste batzuk 10etan, eta bueno, oraindik falta dira batzuk etortzeko. Som la conquesta del tro a la tempesta, del foc a la festa, de l'aigua a la mar. Revélale, porque juntos somos moles, somos como grandes soles, un mundo de mil amores, somos un jardín de flores. Revélate y no llores, les ogres charango es nebeltza, juntos somos. Bueno, konta iguzu nola egiten den marmitakoa? Bueno, beti da sekretun bat, baina azkenian erraza, bonito, egaluzi eta patata, eta piperrak, eta kipula, eta listo. Eta denboria, eta ondo pasatzea. Zertan etorri zarete guztia prestatzeko? Leku hartzeko eta holan 8 erdizetan, baina gero bakizua, txistorra,
juten za jaten da azkenean egun pasa, ia. Eta irabazteko asmori daukazue? Pez, hemen nivel asko dago, jendea direla urte asko etortzen didana, orduan geu ondo pasatzen eta baskatzen eta listo. Lehen aldia da satoztena edo? Ez 4. urtea eta urtengo urte gehiago, ze plan oso erra da. Inoiz zerbait irabazi duzue, ala... Oindik ez, baina gero eta hobeto eta helduko da sarilla. Bueno, badago sekreturik marmitakoa oso ondo egiteko? Oso ondo, bueno, sekreturik guk ez dekogu. Guk begiratu dugu YouTubeen errezeta, Robin Fooden errezeta, eta gaur lehenengo aldiz egiten dugu. Orduan, ikasi, ikusi dakitenek zelan egiten daben, ikusi eta saiatu errepikatzen. Kompetentziarik ikusi duzue inguruan? Bueno, kompetentzia bai, baina laguntasuna ere bai, Hone, ondokoak txinoa etxi dozkue, guk hauei ere bai botea zabaltzekoa, ez da kompetentziarik, giro oso ona. Eta marmitakoaz aparte, beste zerbait ekarri duzue jateko? Bai, sortzi terditan egon gara hemen, orduan, gozaldu barik etorri gara, orduan gozaria, amaiketakoa eta baskaria, eta gero postrea, bai. Claro. Eta irabazteko asmorik orduan? Bueno, aurkeztuko du, ez dugu, irabazten badugu ondo, baina, asmoa ez da lehiaketa, sin más, aurkeztuko dugu lapikoa, baina harin bueltatzen dozkuen gurea jateko. Kontatuko diguzue zein urtean etorri zareten eta nola doan guztia? Ordu txikitan etorri naiz. Semea etxera llegatu denean, irten naiz. 8:30 ja, hemen. Erreleboa eman diozue. Bai, eta hemen importantea da toki hartzea. Ze batzutan, adibidez, hoiek daude oso erdiatuta, hoiek daude oso baztertuta. Guk hartu dugu toki hau, gure nola da, gure pantalla eta guztiz, eta hemen gaude, de maravilla. Irabazteko asmoa daukazue gaur? Bai, irabazi dugu ja hemen ondo pasatzen ari garela, orduan. Ja, hemendik aurrera, irabaziko dugu ere, noski. Ondo pasatzea irabaztea da, neurri batean, eta guk oso ondo pasatzen dugu hemen. Eta badago sekreturik irabazteko? Bai, jakina, talde lana eta produktu onak, bertakoak, eta bai, eta lan amankomuna, bai. Zer ekarri duzue pikatzeko? Pikazta, eta, pizka bat pepino, eta lakoak, bai. Mezu argia agintariei, mezu argia zuzendariei, mezu argiena politikariei, herriak esan. Zema jende animatu da gaur marmitakora? Bai, gaur asko den dekoguz, batera dekogu 126 inguru, kasuela dekoguz aurkeztuteko. Nolako giroa nabaritzen duzu gaurkoan? Behitu, giro itxela dekogu gaur, giro itxela, egun ederra, jende asko, giro ederra. Egunero egon zara hemen, zein da gastronomikoko valorazioa? Aurten oso ona, ondino dugu amaitu, ondino bilar dekogu bustana egiteko txapelketa, baina uste dugu iaz baino hobeto. Bapo jarriko zara jai hauetan, ezta? Bai, topera gauz. Eta zein da marmitakoa daztatzeko gakoa? Bueno, kontutan dekogu itxura, zelako itxura daukien kasuelia, puntoa, zelan dagoen egozite patatak eta egaluzea, eta zaporea noski. Zuri.
Bilboko aste nagusiko bigarren asteburuan murgilduta gaudeia da eta konpartsek urtero bezala Baskaria antolatu dute indarrak hartu eta arratsalderako prestatzeko. Bazkaldu eta berehala herri kirolak ere antolatu dituzte eta goazen ikusten ze giro dauen Areatzan oraintxe bertan. Bueno, Mamikiko emakumeekin gaude, zorionak zuri abestu berri dozue, zeinek betetze ditu urteak? Konpartzak betetzen du 40 urte. Iaz izan zen azten nagusiaren 40 urte urrena, eta asko konpartzarena bebai, eta aurten guri tokatu zaigu. Eta gauzak aldatzen dira, baina Baskari hau mantentzen da, azte nagusian, eta konpartsa guztiak ateatzen dira ona Areatzara eta bazkaltze dute, elkarrekin, bakoitzak bere lekua, baina elkarrekin nola bai. Bai, elkarrekin egin behar dugu lan, hau montatzeko, hau den antolatzeko, hau egiteko, hau zoragarria da, baina bakarrik egin dezakegu elkarrekin, azken finean gure historikoki hau zolana, eta horrela jarraitu nahi dugu. Ia da, azten nagusien zehar, zaila da, 1000 gauzak daukagu egiteko, baina beti daukagu denbora gure babesa bebai aztertzeko. Gaina aurten izan dugun pregoilariarekin anistasuna aipatu da, ze hobeto anistasuna adierazteko, hemen egotea danak elkarrekin, eta jende asko, jende oso ezberdina ere, baina danak elkarrekin. Hori da, azken fina, pregoia izan zen zoragarria, benetan, eskerrik asko naizen lanagatik, eta gure partetik, Mamiki partetik gutxienez, gure indar guztiak ematen diegu, eta bai, azken finean, konpartza guztiak bakoitzak gara mundu batetik esan dezakegu. Baina, gutxienez denak elkartu egiten gara hau egiteko, eta esaten duguna, jaia bai, baina borroka be bai. Eskerrik asko zure denboragatik, honegin eta zorionak 40 urteengatik eta ia beste 40 urteren buruan jarraitzu duen konpartsak. Ikusiko gara hemen urrengo 40 urte barru. Korkmaz Akademisi öğrencileri 15 Ağustos haftalarının 14. yılına girişinizi kutluyorum. OPKK Kurdistan askea, OPKK Kurdistan askea, OPKK Kurdistan askea, OPKK FNLS Korsika libera, FNLS Korsika libera. Txupinera eta pregoilaria ditugu hemen konpartsen Baskarian, azte nagusia badoa, Marijaia ere badoa, baina hendik geratzen da gogoa, hemen egoteko danak elkarrekin, bazkaltzeko eta indarrak hartzeko arratsaldean eta gauean datorrenerako. Oraindik geratzen da, azken txanpan gaude, baina oraindik ere geratzen da. Eta alde batetik nekea, baina beste alde batetik pena handia bukatzen dela. Beste urte bat etorriko da, baina aurten zuen urtea izan da, bukatzen doa, ze balorazio egin daiteke. Lehenengo 7 egunetaz, 8. honetaz eta geratzen denaz. Bizitzan izan dugun esperientziarik politenaz bada, politenetarikoa. Oso ondo pasatu dugu, egongo dira momentu batzuk, gure bilobei kontatuko dizkiegunak edo gure lagunen bilobei, eta gure arteko adiskidetasuna geratuko da, hurrengo urtean hainbat ekimen elkarrekin egingo ditugu, tortilla lehiaketan parte hartu nahi dugu, ardo daztaketan, gaur irabazle suertatu garela. Ardo daztaketa. Eta, pena handi izagurtuko dugu Marijaia, baina hurrengo urterako eguna kontatzen ere. Zu itxasne, Txupineren omenaldian esan zenuen, oso polita zala talde horretan sartzea, eta azte nagusian historia kontatu dezaketen emakume horien taldean sartzea, bukatzen da, esan bezala, baina hori geratuko da eta talde horretan betirako gongo zara, ezta? Aurrekoan, saioak aurreko urteko Txupinerak esan zuen munduan, 40 Txupinera baino ez daude. Eta bitu zenbat milioi biztanle. Orduan, datorren urtean, ostegunean eurekin bilduko naiz berriro ere, eta egunen baten, esan bezala bearekin, eta hurrengo urteko azte nagusia gogoz hartuko dugu, baina oraindik gelditzen da, orain daukagun energia apurra agortu behar dugu,
dena eman behar dugu, eta bihar Marijaiaren erreketarekin, orduan bai emango diogu agurra. Biharko eguna hunkigarria izango da, eta prestatu behar gara psikologikoki bai gure 3. lagunari agurre esateko. Bukatzeko, Bea, zure mesua oso argia izan zen, aniztasunaren aldekoa, badirudi, behintzat konpartxakideen artean, eta hemen egunero hurbiltzen den jendean artean, ez dakit, mesuak hartu duela indar bat, eta jendea horren alde agertu dela, eta zure mesua eskertu duela. Zuretzako ere hori garrantzitua izango da, bai jaia, bai, hemen bizitzan giro guztia, baina mesu horrek pisu handia ukitzea, eta jendeak mesu hori hartzea ere politia izango da zuretzat. Bai, azken finean bizitza aniztasuna da, eta elkar bizi behar badugu onena da hori balioan jartzea, eta hemen ikusten dugu Baskarian inolako zerikusirik ez daukaten pertsona danak elkarrekin aste nagusian gozatzen, horrelakoa izan beharko litzateke mundua, ez? Aste nagusi etengabea. Bigote, eskerrik asko, gozatu geratzen danaz, eta, egongo gara emeti seguramente. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Duela ordu gutxi Bilboko konpartsek jakinarazi dutenez, eraso sexista bat egon zen ostegunean Arriaga zubian Bilboko aste nagusian. Gizon batek emakume bat ukitu eta honek bere jarrera aurpegiratu ostean ukabilkada batez erantzun zion erasotuari erasotzaileak. Hori salatzeko elkarretaratzea egin dute konpartsek ohi bezala Arriaga plazan arratsaldeko 7:00 Hemen gaude Askapeña konpartzan, bertan Manex duo daukagu, konpartsa kidea, eta guazen berarekin hitz egitera, konpartsari buruz eta aste nagusiko lehenengo 8 egunek eman dutenari buruz. Kaixo Manex, eskerrik asko lanik eta behin. Zein da konpartsa honen mesua, helburua, zeintzuk zarete azkenean, zer da Askapeña? Askapeña, 81 urtin sortu zen. Konpartsa internazionaliste bat faltan egon zandalez aste nagusi zen, batu ziren sasoi hartako jente pilue, da urtez urte batzen gari ez, mezu internazionalistak eta botateko jai herriko eta parte hartzailin ingurun lan dute. Aurten erabaki izan dugu apurtzu eta hurbil hau etortia, da bai Euskal Herrizen, Europa mailen eta munduen dauen eskuin muturreko ideologia horren gorakadie salatutie. Beti behameko ikuspegiz apurbetak izan lan dute, ez? Da gure dekorazioa apurtzu eta hortik izan aurten. Aratuztitan hasi ginen horregaz, jarrera oso nauk izan da herritan gan, orduan esan gendun jarraitzutina hildori. Aratuzteak aipatu dituzu, eta igual garrantzitsua da esatea, askok eta askok uste dutelako konpartsek aste nagusian zentratzen diela, eta 9 egunetan existitzen dira bakarrik konpartsak, baina urte osoan zehar zenbat lan egin behar dan aipatzea ere merezi dago, ezta? Bai. Da, jakingo baleki dauen, zenbat lan suposatzen dauen. Aste nagusi ze, Domekan Marijaia erreko da. Eten txiki bat ditzen dugu, bai egu urritzik aurrera ja abante gauz. Da bai montaten dugu San Toto, bai montaten dugu San Juan Zube bai, Aratuztitan konpartsa danak hartu behar dugu parte, eta urte guztizen zehar, horre gauzek eta
gauze askon artien gauzene modu murgildute bitartien aste nagusize preparaten dugu. Da 28 konpartza bagari zen be, zorionez, bakotxak beran filosofi horregaz, Bilboko aste nagusi honeri elikatuten txo, jai herriko eta parte hartzeiek sustatuteko. Eta ganera, gerotaz ekimen zabalau gu dugu egin, ez? Hau indela urte gitziz, hasi gari zen txikiguniek eta sortzen, azken finin aste nagusize danontzako da, eta askotan eskaiz kontu datuten kolektibo batzuk bai badauzela, eta horrentzako ez da lagoten zeo zelako egitarau baita edo espreski horrentzako. Orduen, urtez urte aldatzen guez, probaten, experimentaten, da, beti ikusten dugu alde honak eta txarrak ez, bai, ondo urteten dauna segiko dugu, eta txartu urten dauna hobetuko dugu. Hainbat hildo aipatu dituzu azken erantzun honetan, eta horietako bat, igual aurtengo aste nagusian oso garrantzitsuena, aniztasuna. Zelan jende asko biltzen dan, jende oso ezberdina ere, bai politikoki, baita beste arlo batzuetan ere, eta aurtengo pregoilaria behase berri izan da naizenen bozera maila anistasun horrek isla izan du txupinetik eta 9 egunetan zehar, ezta? Bai, eta bitu, oso notiziona izan da orokorrien danontzako, orokorrien ez danontzako, naizelako kolektibo batek okitzi hori protagonismo Bilboko aste nagusi zen. Asko hitzen da berba, ez? Zer motatako gizartie gara, edo zer nahi dugu, eta zer nahi dugu aldarrikatuteko askotan protagonismo hori emon bidatzoie, kolektibo askori. Da kolektibo txiki, bai handizek diez. Da euren hasi horretatik danak hitzen badago lan apurbet, jungo gariz jentie kontsentzizeten gitzik-gitzike zenolako paiketasunen oinarritutako jendartie behar dugun. Eta aipatutako aldarrikapen horiek guztiak laguntzeko eta indartzeko giroa. Festa eta giroa aparta hemen areatzen 9 egunetan. Zelan jundia lehenengo 8 eguna, 8garrenean gauza ointxe bertan murgilduta, herri kirolak izango dituzu ointxe bertan konpartzen artean, zer emandu aste nagusiak lehenengo 8 egun hauetan? Gauza asko eta honak, jentiek hori badaki dator parte hartzen dau, giro ona egoten da orokorrien, naiz eta, zoritzarrez urtero pasaten da erasoren bat edo beste, urten be bai egon diez, justo gaur bai zakintzu beste bat egon dela eta guk protokolo aktibeko dugu, beti hitzen dugu moduen. Eta beste erasuek dinoteneko orokorrien bai sexistek eta ez dizena sexistek. Bai da egizebe bai, hor Bilboko konpartzak barruen gauzen danok lan asko gauzela hitzen, hor protokoluek sortzen, filosofizebe bailantzen, hausnarketa pilo bat hitzen dugu, zelan hobetu, zelan aldatu gauzek, eta horre azpimarratu inbidela, jaizek danontzako dizela, kaliek bebai, esparruek bebai, eta danak izen bidizela jai herrikoien parte hartzaile. Eta inorrez tala etorri beharrona, inori izorratuten norberan jaize danantzako daniko. Igor Gutierrez, Txinbotarra konpartsako kidea dugu gurekin, arratsaldeon Igor. Arratsaldeon. 8. eguna dugu ja, aste nagusiaren 8. eguna, gorputzak nabariko du, ez? Aurreko 7 egunak. Bai, nabaritzen da, bai. Nekatuta gaude, baina, jarraitu behar dugu bukatu arte aste nagusia. Nekearen gainetik lana gehatzen da ondino, gozamena ere, orain Baskaria egin berri duzue, jarraian herri kirolak, konpartzen artean, ze plan gaurko? Ahalik eta hoberen egitea espero dugu, normalean ez gara irabazle suertatzen, baina parte hartzea da intentzioa eta zer egiten dugu, aurten. Esan bezala, 8 egun dira jadanik, horrek 8 egun horren aurretik lan ugari daukate konpartsek, zuen kasuan ze lan egin duzu eta zelan baloratzen duzu egin duzuen lan guztia eta emaitza zen, nolabait ere balorazio egiteko moduan egongo gara ja 8. egunetan. Hori esan bezala, aste nagusia baino lehenago, egoten da astebete eta 2-3 egun lehenagoko lana, andamioa edo mekanotu altxatu behar da, gero panelez josi edo, eta gero txosnan barruko gauzak jarri. Eta holan egoten gara astebete, lan pixka nekagarria da, baina ilusio handiz egiten dugu, eta aste nagusia heltzen denerako, berdin digu nekea, eta aurrera egiten dugu jaiarekin, eta aldena emon. Gainera, beste konpartsakide askok esan digute, astean zehar eta ez dala bakarrik txosna montatu eta aste nagusia prestatu, baizik eta urte osoan zehar ere pila bat lan dauela. Hemen aste nagusian 9 eguneko estanda duena, baina konpartsek urtero eta urtean zehar pila bat lan egite dutela. Ez bakarrik hemen, adartuzteetan eta beste hainbat eventotan ere. Hori, guke parte hartzen dugu Bilboko konpartzen ekitaldi guztietan, dela aratuztea, konpartsek ideguna, San Tomas eguna, eta beste gauza batzuetan bai, eta gure konpartza
Zorrotza auzoko konpartza denez, gure auzoko jaietan eta inauteriatan eta bretabar parte hartzen dugu, bai. Orduan, urte osoko lana da eta beti gaude apur bat aktibo, egia da azten nagusia dela apur bat estanda egiten dugu momentu hori eta ikusgarritasun handiago daukagun momentua, baina urtean zehar lanpiloa egiten dugu batez ere auzoan eta Bilbon baian, esan bezala, Bilboko konpartzekin batera. Pizkat azalduzu, Zorrotzakoak zaretela txinbotarrak konpartsakoak, azaldu pizkat zeintzuk zaudeten hemen eta zein dan zuen helburua, azten nagusian bakarrik, baita konpartsa moduan, zein da zuen mesua, zuen helburuak azkenean. Helburu nagusia da, Zorrotzako jendea, Bilboko konpartzen munduan sartzea, azten nagusiaz gozatzea, eta horren arira, orain dela 2 urtetik ona egiten duguna da, lehenengo igandean Baskari erraldoi bat, Zorrotzako auzotar guztiak gonbidatzen ditugun gurekin parte hartzeko eta bazkaltzeko, ez? Eta aurten adibidez egon gara 150 pertsona bazkaltzen, kriston marka guretzat, eta gure asmoa da, zenbat eta auzokide gehiago etortzea ona areatzara, ondo pasatzera azten nagusira eta gurekin parte hartzera bai. Bukatzeko eta balorazio txiki bat egiteko azten nagusiak eman duenaren inguruan, ospatzeko pila bat gauza dauz eta urtero egoten dira, baina baita ere, alde negatiboan edo, lehenengo egunetan arazo sexista bat egon zan, orain jakin dugu, duela ordu gutxi jakin dugu, ostegunean beste bat egon zala. Pixkat aurten anistasunaren mesua zabaldu zuen pregoilariak txupinan aurretik, eta anistasun hori ere lortzeko bidean gaudela badirudi, ez dugula lortu alegia. Egia da gizartea geroz eta kontzientziatuago dagoela, geroz eta erneago gaudela konpartzetatik hasita da gizarte oso ari zabalduta, indarkeria matxista eta beste nolako indarkerien inguruan, baina horrek bakarrik ez du egiten behar den aldaketa, ez? Urte osoko lan bat egin behar da, eta bakoitzak, instituzioak, gizarteak berak egin behar du lanketa bat, egoera honi azkenean buelta emateko, kasu honetan emakumen arira, eskubide oso daukate hemen jai esparruan eta etxera bidean ere aske izateko eta jaia denontzat ez badira gizartean arazo bat daukagu, ez? Gaia asama hori kentzen dugun gaietik urrengo azten nagusietan, eskerrik asko zure denboragatik eta sorte on herri kiroletan. Mi esker zuei.